Animoso ikusten zaituztet, egia esan ez naiz bat ere harritzen. Izan ere, aventuraz eta misterioz beteriko historia kontatuko dizkitzugu gaur. Gaur, gure mundu magikoa ezagutzeko aukera izango duzue. Baina ez baino lehen, nik oso lagun ditudan hiru adiskide aurkeztu nahi dizkitzuet. Batak aurpegi zuria du eta asmakizunak egiten oso trebea da. Bestea txikia eta petralutsa da. Eta hirugarrena lodikotea eta turuta jotzen du. Nortzu dira? Esan ozenkiago? Gaixo, kaixo guztioi, kaixo lagunak! Zenolako harrera egin diguzue. Benetan zeru eta lurreko bazter guztiak mugitu dituzue eta astindu dituzue. Horrelakorik ere, Mirko Txibitz? Txibitz, hainbeste ez duk izan, Nahi alduk benetako horrua entzun. Bai? Zekaren nahi zuen benetako horrua entzun, hola, garrasi handean dian? Hai, Ba, di eta iru. Azken aldi izan da dira olakorik egiten duena mirri! Hurra alzin hau! Ziatutik entzuten, txiribitorek dioen ez ziat entzuten! Aia kuidaiz! Zirek entzuten espado? Ez du horgezpenik egiten du, beraz? Protagonista da garra? Mirri! Ez be, segiten da horrelakoetan? Eskerrik asko. Ahi, nire laguntzaile izan duen. Kito! Bueno, irukotenik juergarako gogoz ikusten zaituzte, ez da git? Ei! Mi esker, txiribiton, sendatu nau! Eskerrak txiribitonek sendatu nauen. Ze mirrik eman didan horrekin, ia nire entzumena pikutara bidali du. Eta lastima, zen gaur, egundoko gogua, egundoko irrikia behin daukat kantarako, Ixiar. Bai? Bai. Zuek aiakui dauzkanta ezagutzen alduzue. Iakin ezagutzen dutela, mesedez, ezagutzen nuen bada, ea! Atxe ipurdia denok eta izkan bilerako prestatu! Erne beraz, zabaldu ondo begiak eta garbitu belarriak, eta gozatu! Xokiak aten Komeriak ditugu hortzatxoak zaintzen Dinak galduta ere eskarak eskatzen Zein da gure leloa Amaituta eskolara buelta Gure kalbarioak askenik estuta Baina ezin egon bat beti ozpinduta Txein da gure leloa behar dugu ia egunero Japonia begietan sartzen zaigu gero baina gure negarrik ez inork espero txein da gure leloa Aia,
harrapatu muki eta guzti. Doministikua egin taurrekua busti. Edukazioneko gauza ez dirudi. Txein da gure leloa. Egiten ari zarete, eh? Apenas galdetzeare, dantzen ari gaitu humote, ziri nosere, azuka! Maraka! Naikoa, naikoa, birrita txiribiton. Ze maraka eta ze karaka. Txiribiton, non utzi duk ire turuta? Izak, astinduzak ire burua hundi hori, eh? Eta pentsatu non galdu duan ire turuta. Baina, turuta galdu? Turuta galdu? Eta ez daki non dagoen? Memeloa dagoa? Mira, Irri, ez adi gaizto izan txibitonekin. Txiribiton, ia pentsatu ondo, ez zuen ba Elbiren rulotean azuta utziko? Kakusain! Elbiren rulotean zagok! Arri lapurtu di txiribitonen zuruta! Guazen kuadrilla, bizko! Te, geldi, mirrita txiribiton! Esan dizuet ez txorakeriarik egiteko, eh? Txiri, jopelaz! Elefante bat egazan, begira xa. Geldi, mirrita txibit, geldi. Agur, benur! Geldi, esan dizuen, mirrita txibitua, miserez, etorri una! Kaixo, txirri, nora zoaz? Mirrita txibitua, gelditzera. Gelditzera? Bai, esango dizutera. Txibitunek bere turuta, galdu du. Eta uste du, zeran, Elbiren rulotean galdu duela, baina mirrik dio kakusainek endu diola, eta jipoitu nahi du kakusain. Orduan, azken orduan, pentsatu, gure Elbiren rulot berri hori, egundoko triskantza egin dezakete bioiekor. Lasai, txirri, azken puntako teknologiari esker, hemendik mugitu ere egin gabe ikus dezakegu Elbiren etxean gertatzen dena. Nola? Adi. Markatu, Lester. Hortza garbitzeko pasta ikusel duzu? Niri ez gegiratu. Anora ez, non dago pasta, Lester? Kakusei! Zure ordua heldu da! Txibiton, begira sakatea. Kakusei, koldarra lena! Usaia xalatzen zaitu, tripa ustela! Mirri, mesedez, eh? Masokada batez, planetanetatik kanpora bialiko zaitu, edo bestela. Inurri bat erantzera txiki-txiki egin dautziko zaitu, doi, txabaga! Mirri, mesedez, horretik! Zure hilekin, gerbaxo baitona, buruzoiaren txako, peluka egingo dut! Mirri, narkoa da, naskutza zabiltza, kontxo! Katxondio! Elbi, zezan zabiltza hor, kendu mesediz kakusain arrapatu behar dugu eta... Maltzur horrek, txilibitonen turuta lapurtu digun. Baina guk ez dugu kakusain ikusi. Eta txiribitoren turuta ere, de montre. Ez dituzu ikusi? Ez. Orduan txiribiton, informazio okera mazigut, eh? Guazen, txiribiton,
beste non baiten harrapatuko diagu kalamidade hori! Zer galdetu dira zuleen, Elgi? Zer? Zergatik gilari zinen. Ah, bai. Nere, ea ikusi alduzun hortzak gabitzeko pasta. Kalentu bizut. Uste dut mirrik aurkitu duela. Oh, nere, urtetarako pasta. Katxondeo! Pilas, papelas, alarma faltsua. Kakusein ez du harrapatu, eh? Ez du harrapatu, baina horrengoan kakuseinik jeoi iukikoek. Mirri eta txiribiton, zuen burua hundioietan, zimaurra besterik ez daukazue. Lasai, lasai, txibi, lasai, Obebe arraxa egin dugu, ezta, Obebe arraxa egin dugu, Kakusainen bila harrapatzea txiribitonen, turuta aurkitu nahi genuelako, ezta, Bat ere beldurri gabe, beldurra xerren, xautu ere ez dugulako egiten, xautu ere. Ez dakiera egin beldurra zer den, dira mirri, turboiak entzuten dituenean, bai azbian izkutatzea ez da. Ara, bestea, beldurrik ez duena. Tira, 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 mirri eta txiribiton. Alditzazue, desekertu eragitzazue zea mailur ridikulo horiek, meserez, meserez. Arrazu duzu, txirri, maio errekin inor jo ezkiot txikizio galante egin dezakezue. Iziar nire bilotzeko asubleko eskorra. Kusten nahi naiz, ena esurla bat ere ondo esagutzen, Nik aixaldian, nire denbora librean, Ninja dortoken teknikak lantzen ditut, Hoize ba! Olako trabangulak erabiltzeko. Konzentrazioa da beharrezkoa. Konzentrazioa. Beira, mirri. Konzentrazioa! I ninja, baldin baiz, ni zera naiz, Superman. Nintzai barra zai, Barre, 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 barre! Hane ikusiko zurrengoan. Kakusain nazkagarri hori topatzen dudanean! Bendabizi, buru aldian alakareko gaztako eta ero! Zabel aldian eta hori! Zer da txabitzate, txuraren nahi den! Ni hemen guztion babesa prestatzen, lanean, borrogan, eta zuek hemen txoroaren egiten, mitzez, Eres nire laguntza esketorri, Hago balore kuadrilla, ikustu zu, Zepa balore kuadrilla? Ai, nola jania, nolako burutapena esan dudan. Ai, nolako burutapena. Noski, lurrupin, gure. Adizkidea da, eta kakusainen, anaia bikia. Arkidekin behar du, kakusain, non dagoen. Arkizango digu, eta orduan usteka behar kakusain errabatonga du, eta orduan... Bruce Lee, hau heldi. Begira, orain, lurrupin ebila joango haituk, baina helduta baiz bere bestela Tolosaldeko ospitaleak egundokon negozio egingo ditekinekin. Tira, guatzen! Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Libertadea eskatzen diogu. Herrionetako alkate jaunari eta jendea alegratzera gaur garagu ona seketorri entzun herri maitea alaitu jendea esusto handirik hartu gu hemen ikustean alde egingo baitugu festa Hau
alai. Eta giro giro, xopas enkaldero, krian hijos gordos, como mocordos. Aita periko seme juaniko zer daukagua faltzeko. Aita periko seme juaniko zer daukagua faltzeko. Asa olio gozo gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio gozo gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko seme juaniko zer daukagua faltzeko. Aita periko seme juaniko zer daukagua faltzeko. Asa olio gozo gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio gozo gozoa harto beroagaz jateko. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Aizta txinkurrun txankun, enaizeroa, enaizeroa. Sardin burua baino, obeda olioa, obeda olioa. Aizta txinkurrun txankun, enaizeroa, enaizeroa. Sardin burua baino, obeda olioa, obeda olioa. Lai la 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 lai la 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 lai la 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 lai la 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 lai la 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 lai la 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 lai la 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 lai la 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 Joaten dira mandalenara, mandalenara, mandalenara. Santuari eskatzera xena romana, xena romana, komenit banda. Santuak esaten die buruarekin ez, buruarekin ez, buruarekin ez. Zergatik lehenago akordatu ez, akordatu ez, orain bat edez. Bat eta bi, hiru, lau eta bost, amar gehiago dira amabost. Bat eta bi, hiru, lau eta bost, amar gehiago dira amabost. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Gosea daukat, ikaragarrizko gosea, gustura jango nuke. Ehun kiloko animalia. Au! Au! Me, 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 me. Kontxo, antxume bat, itxura ona daukazu, Poxpolin. Masu oso entusia zara, txilindrit, meh! Au, etorri, etorri nirekin! Meh! Meh! Au! Meh! Jar zaitez hemen! Meh! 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 Ez dugu zure ipurdi zikina ikusi nahi. Me, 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 me. Ez dugu zure belarri txikia ikusi nahi. Me, me. Ez dugu zure beste belarri txikia ikusi nahi. Au! Me, me. Ale pitxin, ale pitxin. Pixatu egingo zaitut. Me, kukukukuk. Au, amar kilo, antxume honek amar kilotxo bakarrik pisatzen ditu?
Zoaz nire begi biztatik. Ospa! Gosea daukat. Gosea! Gustura jango nuke un kiloko animalia. Au! Kontxo! Antxumea eta oloa. Haiekin merienda polita egingo dut. Au! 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 Pixatzeko ordua! Hogei kilo! Bi zapaburu hauen artean, hogei kilo bakarri pisatzen dituzte! Ospa! Gosea daukat! Gosea! Ehun kiloko animalia nahi dut. Au! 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 Berrogei kilo! Ospa! Berehala, 150 kiloko animalia izatzen, geltoki guztia hankazkora jarriko dut! Au! Lepotik zintzilik jarri, eta sekulako banketia egingo dut, txiribiton potoloarekin! Auuu!
Esa dicha katia izama bolion, ocho gaiztorrek agin zorrotza edizkik, eta didan batean jango hau. Eza iz, konturatu edekiko. Birri, ez da diaztoa izan, motel, ez da diaztoa izan. Eta era, Txiribiton geure artean dugun bitartean, aprobetxatu dezagun, eta kantu eder bat egin dezagun. Eta gerokoak. Baina, Txiribitonek ezin dikantatu, mutu aduketan, Onena, egazkin bat arrezela, eta doala Euskal Herritik urrutira oso gaiztorren handik, iesi. Tortolika! Tortolika! Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere bataki, txikozoki, txikozoki. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere bataki, txikozoki, txikozoki. Amerika, Afrikara, tortolika gainean joan edo nora. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere bataki, txikozoki, txikozoki. Joandakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere bataki, txikozoki, txikozoki. Esan orduko, kaixo egunon, ezagutuko dugu Napoleon. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere bataki, txikozoki, txikozoki. Lain ortean, burgainean, gerora eta orainera zorionean. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxe biltzen ere bataki, txikozoki, txikozoki. Salchichero, dale fuego, frijitzeko mirri txapuzero. Daztatu nahi alduzue, hamburgoko hamburguesa, burguesa? Ez! Bazuek ez baduzue nahi, lasai! Laster, azalduko dago zeak amorratzen dagoen tripaz horroren bat! Ai. Ze ondo? Ah. Kaixo, Txiribiton? Bai, zuretzako da. Hamburguesa, motel, bai, bai, noski baiet. Noski baiet. Bai, bai, bai. Bai, ala! Bai! Ze goxoa, eh? Oh! Ah! Beitu, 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 beitu! Ah! Hamburguesa kimikoak efektua egin du! Gora kakuzoi! Zu, potolo motrolo, zure lagunak agertzean, hamburguesa goxo hori eskeniko diezuen meriendatzeko. Ulertu duzu? Hamburguesa de masa.
gracioso. Emango aldira puzketa txiki bat. Hau kontu arraroa da, eh? Eskatu eta bereala eskaini di puzketa, ez da? Txiribiton, neuronari gabe geratu anaiz? Edo, ustelduta egongo da, ez da? Ez da gitzera egin. Probatuko dut? Zer diozue, jateko bai ala ez? Neska mutiko zurrak, eh? Mirri handia engainatzeko asmotan xabiltzate, eh? Hamburgesarra doia zuen zan nahi duzue, eh? Ba ez duzue lortuko, eh? Ederra naiz di jateko kontuetan, eh? A fastidiarse! Ja, ja, ja! Laguno, bitik di, txingurria eta elefantea gorak aguzai! gorde ondo hamburguesa entzun, eta zuen laguna txirri hortera hori azaltzen denean, txintxo-txintxo eskeniko diozue hamburguesa. Ulertu duzu, eh? Bai, ah! Ja! Txori malo parea, zertan ari zarete? Armi arma kontatzen, ala? Eskerrik asko, jan berria dudan bokadiloarekin, buh, asetuta gelditu nahiz, ez daukat bat ere gozerik. Oso eskuzta baletorri zerate gaur zuek biok, hamburguesan hiri eskaintzen. Hau oso arraroa da, eh? Aizue, zerbait gertatu altzaie? Zer? Berriro ere, intxortako tximaluza hori hemen amarrutan aldabi. Eta orain, ondo pentsatuta, hamburguesa jango dut, bai noski, gogoz gainera. Ba, xaxo, baina soilik ez, ketchup eta mostaza pixka bat nahiko nuke. Lasai, lasai, txirri jauna, hemen duzu, eskatutakoa. Oh, mil esker, mil esker. Mil esker, eta ongi etorri gure merienda fantastikora. Berrik asko. Kakuzain maltzur eta ergera. Parizera nio joan nahi, kakusai! Eta, parizari joan ez, eman goraintziak Euskal Etxeko gure adiskidei! Horixe, eta gogoratu, ara iristean nola esan behar den, bozu, pagi! Bonjour, bonjour, Paris, Eiffel gotorretik. Voilà gaur hiru pailazok irten, gatoz Euskaditik. Avec
mikrofotik gorria jantzirik. Bonjour eta bonjour Paris chéri, Eiffel godorretik. De noi bailaxoak gara. Je suis txirri eta diexui mirri, hau txiribiton da. Ez daki frantxexez, ez daki erdarax. Mutua denez ez da euskararik, txiribiton xarrak. Txiribiton data frantsesez ez daki, baina baietz honek frantses denak barrekiten jarri. Paris heldu gara trenezen daiati, hemengo denak dibertitzeko gaita hau bakarrik. Eiffel godorretik, voilà gaur hiru bailazok irten, gatoz euskaditik. Avekin ikrobatik, horria jantzirik, bonjour eta bonjour Paris chéri, Eiffel godorretik. Txara, loaldi potentea egingo du, Charlie. Non zaude kirkila nazkagarria, Non zaude kirkila nazkagarria, Non zaude zurrut, zorrot, zurrut, zorrot, zurrut eta zorrot.
Azkenean, azkenean, akatu dut kilkil, madarikatua! Horain bai, lo egingo dugula, Charlie! Ai, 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 Charlie, alolo. Ya sé, Cristo. Ochoa etorri da, Ochoko koloa. Ba Ochoa kirkila baino gehiago gorrotatzen ditut. Askoz gehiago. Ea, lobo, lobito. Hemen dago txano gorritxu eta opari batek ari dizu. Lobo, lobito, non zaude? Txurrust, txorrust, txurrust, txorrust, txurrust, eta txorrust! Au! Au! Acabo! Acabo! Ocho nazcabaria! Acabo! Sayonara, Charlie. Chiquitán, chiquititán, tan tan, que tumban, pan, que tumban, que tepe, tepe, tan. ¡Pinche pan! ¡Que pinche pan! ¡Tumbando aguja, petando baraca! ¡Que pinche pan! ¡Que pinche pan! ¡Jonan! ¡Que pin!
Kepan, Kepin, eta Kepan tumbando a buja eta petando baraka! Ya, chaval, va no a bendito ciclao. Kepin, Kepan, Kepin, Kepan. Gaskatuta dago! Gaskatuta! Kukurruku! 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 Sentitzen du ministro, baina kitxo lotarako garaia! Hemen da, egun sentiko oilarra! Kukurruku! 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 Inguru hauetan, kirkileak, otsoak, ontzak, bakaraberoak eta oierrak denak erotuta daude. Eta euskaldunak, ere bai, estos baskos están locos! Estos baskos están locos, sí señor. These baskos are crazy, yeah, yeah, yeah. Oh. Fuxe basko, ui mamam, erotuta, bai, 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 txoratuta, bai, bai, bai. Erotuta, zoratuta. Eti basko, smatxe, txileta, senyor. Txesi basik, eren fafen, la niusi men. Nise basko, zimberri, jabol, erotuta, daude. Romanate zabala, gorriti berea. Gabikago geaskoa arruga barrena. Urion barren etxea jauregi berria. Totorika guena nolako deiturak. Estos baskos están locos, sí señor. These baskos are crazy, yeah, yeah, yeah. Oh, izan fuxe basko, ui mamam. Erotuta, bai, bai, bai. Zoratuta, bai, bai, bai. Si da signor, se si va sin querer fa fella new shimen, ni si va che sin berriglia vol, ero tutta daude. Pirinio e tantanza, bertso e tancanta, temoso jartzen dira, bete behar da hitza. Baina nekagarria eta nekargarria, izkuntza bitxi hori neandertalgoa. Estos baskos están locos, sí señor. These baskos are crazy, yeah, yeah, yeah. Oh, y son fuxe baski, ui mamam. Erotuta, bai, bai, bai. Zoratuta, bai, bai, bai. Erotuta, zoratuta. Eti baskos maxe txileta, señor. Txesi basik eren fazten la niusi men. Dize basket sin berrilla bol, erotuta daude. Txiribiton, listo. Arrapatu dia txirri, eta bida, trampa egin digunez, ordainez, bere irratikaz eta erregalartu erasizioa. Guretzak, eh? Ondo pasako dugu errekin, eh? Ibatez ere ez da? Segi, segi, ondo pasako duketa. Guk ere ondo pasako dugu ikusiko duzu ez, ino duruki. Chirri, vampiru, lau, sardina, guacalao.
eta hasi. Ibilarinka bost kilometro, minutuko ditut kronometro. Idolari mirainak, sano bizi. Txiribiton, melokoton! Ze uste du gimnasia eginez mitxerinak desagertuko zaizkiala? Flakatzeko zera egin behar duk. Eskan eta ide bokadilloak niri eman. Baina, Txiribiton, altxa, Imhotel, ipurdia oztu egingo zeik eta lurrean? Niri ipurdia hundiarrekin, Txiribiton, bietako bat. Edo iri ipurdia oztu, edo iri lurra berotu. Ai, hau zertakoa, Txiribiton? Kuku. Txiribiton, kaka. Ai, kontuz, Txiribiton, kontuz. Ai, mareatu egiten naizela, Txiribiton, mareatu egingo naizela, Txiribiton. Akabo. Txiribiton, Txiribiton, kaka. Baina ez ari larritu, Txiribiton, hemen geudek bizirik. Txantxa txiki bat eztik esu benen. La, sai motel. Ospatu dizagun bizirik gaudela, berriro kanta. Ba, Txiribiton parra. Bye.
ikusi aldo txiribiton enturuta mesedez? Ez alduzu ikusi? Ez? Barkatu, zure bolsoa zabaldu mesedez? Bai, zabaldu. Zuek altxazit beste mesedez, altxa denok, altxa ipurdia. Hemen ez aldago? Ez dago bolsoan? Ez pa, hemen ez dago. E, altxa zuek, altxa! Altxa ipurdia, altxa ipurdia! Hemen ere ez dago. Ea zuek, hemen aurra magalean... Horre ere ez. Nola bat diteke? Zuek, hainbeste beroki arte leukiko duzu akaso parkatu, eh? Motxila, ez dago. Aizue, bikote, hemen goran gaude. Bai. Zer dela eta zalaparta hau? Itziar, txiribitonen turuta galdu da eta emetxe gabiltza bila. Egin gezun benetan garrantzitsua da, itziar. Aizue, horretarako ez dago horrelako iskamila sortu beharrik, eh? Begira, esango dizut. Ibili gira turutaren bila batean da bestean. Saiatu gira inbat eta inbat instrumenturekin. Danborra, bibolina, panderua, nik zer dakitze. Eta ez dute zer ulertzen, ez dute zer ulertzen. Eta txiribiton, turetari gabe, akabo gure txiribiton, akabo. Lase, txiribiton, denon artean zerbait moldatuko dugu. Trompetarekin zaiatu alzarete. Nahi baduzue, nire utziko dizue, dozo erreza da. Instrumento polita da, txiribiton. Ha, agian funtzionatu dezake. Proga gine duk? Animo, txiribiton, lortuko duzuta. Ja. Txiribiton, Espainiako nela epini eta goxo putzekin. Goxo, txiribiton. Gorba, txiribiton! Ez diat, tutik ere ulertu, baina artista, izbutel, artista. Beretan zarata politia eginduk. Ia, egitza berriro, saiatu egin. Txiribiton, saiatu zaitez berriro, baina kontu handiz, eh? Nire trompeta izugarri maite dut eta... Ia, txiribiton... Apuskatu egin du! Baina, txiribiton, ze arraio induzu trompetarekin? Apasurdea dena! Nire trompeta puskatu duzu, astoa, gorila alakoa, kendu zaitez nire paretik. Guazen, Guinness liburuan idatzi berdi hau eta idauzkakik birikakik, apasurdea dena, txiribiton. Ez dute remediorik, eh? Eta zuk, haze eguna duzuna. Leno mamuek beldurtu zaituzte, orain berriz, dena txikitu dizu, trompeta? Iziar, hobe goizean ohean geratu izan banintz. Aizu, eta pentsatzen jarri eta lehen entzun duzuen hori etzen inongo mamua, eh? Zertzen ba? Zer? Ba, Elbiren lagunen bat izango zen. Ah, Elbi, bai, noski, txantxetan ari nintzen, eh? Jakingo ez dut, ba, hotz hori Elbiren lagun batena dela, izi, nauzu bat ere ondo ezagutzen, eh? Bena, Lurrupin, eta Elbiren lagunen bat baldin bazen, Elbi bera ere inguru hortan izango da, joango algara bere bila. Ia, itxoin pizka bat, ia, trompeta honek funtzionatzen duen. Ia. Pentsamentu bat burura zitzaion, lehoi larruz jantzirik mendira zein irten, ansortu zuen festa ikustekoa zen, ansortu zuen festa ikustekoa zen. Otsoak basurdeak, hartzak azeriak, astoaren ies hitze biltzen guztiak, horran hon hartzain batek bere etxolatik, zein den esagutzen duen belarri ertzetik, zein den esagutzen duen belarri ertzetik. Hartzen du makila bat, badijoak io, kolpeka bere ala erasotzen dio. Asitzen da astoa minez arrantzaka, andoa zabereak argana presaka, andoa zabereak argana presaka.
Ikusi zutenean lurrean astoa, arras elbarrik urik makillaz gaixoa. Estanda egin nahiriko meiziren hasi, ikusirik anoren zebiltzani esi. Ikusirik anoren zebiltzani esi. Asto ez dira munduan ikusten, leroiaren papera dutenak egiten. Eta kentzen bazaien larrua gainetik, gelditzen dira denak arras lortxaturik. Gelditzen dira denak arras lortxaturik. Astoak leoiari inbidia zion, eta pentsamentu bat burura zitzaion. Lehoi larruz jantzirik mendira zein irten, han sortu zuen festa ikustekoa zen. Han sortu zuen festa ikustekoa zen. Xavier etorri da trikitraka trikitra. Kaixo, kaixo. Xirri miri eta txiribiton. Kaixo, ongi etorri, Xavier. Kaixo, bai. Nadio ze gustatzen zaigun hori. Zer gustatzen zaigun? Hienoko doño din jola xakeite. Badakit, badakit, badakit. Bitu? Jolas bat egingo dugu? Zondo, ja, zer egin behar dugu? Olako, horrelako ordulari bat, antzoki honetan nune baite gordeta dago. Gordeta eskutuen? Estenatokian, jende artean, ez dizuet ezango non. Eta... Nune baite. Eta gu pilatu egin behar dugu. Bai. Eta nola? Ha? Berala konturatuko zarete. Eta... Orduan egingo duguna da, bakoitza alde batetik joan eta... Ez da pentsatu ere, ez? Eskutik helditua joan marko dute. Ah, eskutik... Derrigor! Doni hori entzunez. Ia ba. Ya
astuak ziren, txiki-txikiak, atxua berriz, kristonak. Nola demontre konpontzen ziren, zazki astoren gainian. Amatxo, nahi dezunian, jo kaixu loterixe. Zeatik, nahi degulako, ondo pasau, ondo pasau, andre maixe. Asigoiko kaletik eta bekoraino, ez da ederragorik Madalen txubaino. Ai Madalen, Madalen, ai Madalen, zure bilanen bilen, orain baino lehen. Andre Madalen, Andre Madalen, laurden erdi bat olio. Aitak jornala ekarritzian, amak pagatuko dio. Amak pagatu zen espadio, aitak pagatuko dio. Aitak pagatu zen espadio, hor konponeta ari jo. Ai hori begi ederra, iruditzen zaite perra, gauza hoberik anzer da. Ointxo polita, zapata eder, txorkatila guztiz fina, jantzi ederki egina, tela modako fina, aineretzako bazina. Marikorpe derreko ostatu loria, Marikorpe derreko ostatu loria, berak bihar da bela zen hartzateulia. Aiene ostatu loria, aiene zen hartzateulia. Ai Mari Miguel, ai Mari Miguel, noiz don ez degue. Zapita zapi esan agatzi, ezin dut kendu kapue. Sekula bere ez dut ikusi, onela neure burue. Ai Mari Miguel, non don zen argai hori. Ai Mari Miguel, noiz don ez degue. Zapita zapi esan agatzi, ezin dut kendu kapue. Sekula bere ez dut ikusi, onela neure burue. Ai Mari Miguel. Sistema berri bat, txiritonek, trutarik gabi, itzegin alizan desan. Proizu zein den? Neukaz batu baita, kaltzontzilofonoa! Kaltzontzilo hartu, eta barku batetik betzen hori baiten den. Zeinariak egin? Txiritzen, txiritzen, ona, ona, Urri, kartzak kaltzontziloiek oie nire kaltzontziloak dituk eta... Segundu jarra! Gorritze, gorritze, bestela, egure da guztiek baharrez lehertuko ditu. Agoi, Xirik, tira, txiriton, ire mila ari gintuan, ire mila ari gintuan, begira, opari bat ekarri diagu idetzen. Txiriton, idetzako beresi beresiki prestatu diagu, sorpresa, sorpresa. Zabotu, txiriton. Kilo terdiko txuleta zeo. Ez ari gaiztua izan, tira, zabotu, txiriton. Ara, goxo, goxo. Zuruta berria, txiribito! Gintza di berriro, gure buruxaria, eta batez ere gure buru handia. Eta, mirri, jozak berriro, txiribiton. Txiribiton, te, baina ilusioakin jozak, motel, behar bezala, ilusioakin, sasoiakin, gogotsu!
Estura frutari behar dio. Zerekin hitz egingo du orduan? Nola hitz egingo du orduan emendik arrera. Egi purdi ez! Entu gala turutarik behar, kontxo! Nik ere jango nikek patata tortilla goxoa merri. Txiribitonek hitz egin du! Ezo, txiribitonek hitz egin du! Jopeaz, lehendakari erizan batzagu! Europar Batasuneko presidenteari! Jorbus, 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 Jorbus! Zabarriago, zelo, txiribiton! Txiribiton! Argitu gure bidea, txiribiton haundia! Patata tortillarik ez badago, ekarri porru salda. Patata tortillaren horrez porru salda. Hau zure txibiton. Txibitonek ez zakik, hitz egiten. Agian mirrik arrazoia du, txibitonek ezin du badakit. Azterketa psikotekniko bat egite izango litzateke horrena. Gure lagunari azterketa psikotekniko egingo dio. Horixe, azterketa piroteknikoa egingo zuen. Tira. Konfor nago, txibiton? Bai. Ideia. Bai. Bera bozago, beraz. Nik hitzak esango ditut, eta ikirentzu beharko didak, kontrako esan hori duten hitzak botatzen. Konforme? Primeran. Bixi, lehen da biziko hitza. Zuria! Beltza. Benaz. Potoloa. Argola. Inusentea. Biurri. Azkarra. Birri. Babalorea! Artaburua! Nien hau, artaburua, Ik lehenago ere babalore ditu dio berari, beraz, Merezi ere. Hau zaila esango da. Atmosfera! Litosfera. Zerbait zaila biatu behar dago hemen. Auuu! Tximino klasea raro bat baita. Australopitekusa! Ibai, Tximino. Tximino, zuzu! Tximino, Ni Tximinoa! Altai horti babalorea! Iztra ikusiko duk, norren sugarra burriko piztia! Ni Tximinoa! Katra miliaren bada gola esango nuke nik, Beste goza bat ingo dugu, mirri! Tximinoa! Txiriton, oso ondo ariaiz, beretan ondo ariaiz, Baina orain, hiru aldiz segidan, esango duk, artxila murtxila, ea! Artxila murtxila. Artxila murtxila. Artxila murtxila. Eta orain, segidan, esango duk, haupa Vicente batzuk jeiki eta besteak tente. Haupa Vicente batzuk jarrita eta besteak tente. Altxari hortik espalin badu nire zapaten, puntan zorrotza probatu nahi. Tira, jeiki. Txibiton, txibiton. Jeiki. Txin. Hau zabaldu egiten da. Zer esaten dizuen nik. Elbi. Traidore. Ziria sartu nahi ziguten bi hauek, Ramposo zikina. Noskantea. Mira! Zen aspila dau? Egon zaitezte geldik, Aspila tortilla. Geldi gaude. Bueno, txiribiton, badakit egin duzuna oso asmo honez egin duzula. Baina, ganberra xamar portatu zara gero, Zer? Uruta? Baina,
Zue? Nork atera du turuta? Turuta? Zagit, zagit? No? Ea bilatu ondo lan dagoen, ea? Gura ez da. Non da turuta? Ia, ia, xelekuen azpian atera guen behar. Kaixo, lagunok, hemen hau berriro. Baina bi notizirekin. Bata ona eta bestia... Bestia ezain ona. Ona notiziona zein dan? Nere maleta asaldu dala, hotxo. Eta... Txarra, notizi txarra. Batertan, maleta barrun. Txiribitonen bozina aurkitu dut. Bai, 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 maleta prestatzerakoan nahi gabian barrun sartu dut. Eta Pontxo, oain, bozina zenin neuk, Japonen aurkitzen gara, baina Txiribiton, lasai, urrengo astian, emango izut. Ados, eta bitartean, hor konpon Txiribiton. Eta Euskal Herria, sayonara, baby! Urrengo arte, agur, ozion pintzan! Agur! Ikusi duzu, Txiribiton, gure mundu magikoko histori guztiek dute bukaera politia. Eta, altzaburru, nik jakin nahiko nuke, datorren asteko historio eder eta politiak nondik nora kontatuko ditugu? Ara! Datorren astean Basauren izango gara lagunok! Aizue, bitartean ikeragarri ondo pasa ezazuela eta ordura arte, ongi izan! Altzaporru da gure oiua, altzaporru da dantzalakuna, altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da Chapeluna.